Bideo, Kompleto? Ni letxe. Asko beteten duzku ez, erakustie kaleko gentiei ez, bestela zui pentsauko zui huel esniet eta berketik datorrela, o keli edala karnizeixan dauen pieza bat. Baserrixeran lana beti dago, ez da? Gurien lana takaka sobra, dirua gutxi bat. Gazteak. Imanol Suetxera. Adrina, venga. Hostia, mira un maricas, gracias, güey, venga. Los de las rancheras, estáis ser. Ondo etorri Galdegaztera, gaurkoan Aretxabaletatik Kurtzebarri ikastetxetik etorri die gurera. June, Adrina. Eta Jur. Eta platuen eurak egongo die, baina kontrol gelan barriz, Aimar, Oian eta Oier ditugu, eta platuan gurekin gaurko gonbidatua be, Atxabaltan Kurtzebarri ikastetxien ikasitxakoa da bera, Atxabaltako lurretatik dator, zehazki Galartzako lurretatik. Ibai, ze moduz? Ondo, txarraken duzko da, ona. Bueno, etorri gare, Galdegaztera, ganau kontu ez berbaitzen, zeu ganaduzalia zara, eta Atxabaltan, bueno, ganaduzalia bakarrik ez, baina ganaduzale bizimodu daukotzu, eta, bueno, bizimodu erraxa ez da, baina gustokoa beintza bai, ez da? Bai, ni hori, ni ganauetatik bizinaz, lurrak emundakuaz bizitzen, bizio iraunitzen dugu, eta aldan hartien oso posik. Deskribapentsu hain jozu, zeure buruana, zeure lanana, baina Aitorrek egindako bideo elegante bat bauku zuretako. Kaixo lagunok, zer moduz, gaurkoan Zaloin aurrekoa baserrian jaiotako Aretxabaletarra dugu gonbidatu, Ibai Alberdi. Mantentze industrialeko ikasketak ditu eginda, baina 100% baserritarra dela dio Alberdik. Abeltzena izatea izan du txikitatik amets eta baita egi bihurtu ere. Behiak ditu afizio eta pasio, pentsa behi horietako bat, Txolin Ibairen maitasun platonikoa da, eta bizkarrean daramatatu batuta. Askok ezagutzen ditugu gainera baserrian hasi eta zaintzen dituen animaliak. Izan ere urtero Aretxabaletako San Migueletan herritarren gozagai izaten dira horiek guztiak eta baita etxeko haragiarekin egindako hamburgesak dastatzeko aukera egon ere. Jo, hango nukenik orain hamburgesatxo bat. Ez gaitezen despistatu. Baserriko animalien inguruan ari ginen eta gure gonbidatuaren etxeko txerriak ere ezagun dira debagoienean. Hain zuzen, Arrasateko Santa Amazetako izarra ere Luis Maria aitarekin batera hasten du urtetik urtera. Egunerokoan lehen sektoreak entzen badio denbora gehiena ere dena ez da baserria izango eta noiz edo noiz bertxotan aritzen da Alberdi. Eta arrantxerak ere gustoko dituela jakin dugu. Estarria bustitzeko berriz, kalimotxoa du nahiago, eta musean ere trebea onen da. Jatorra, laia eta humore honekoa hori bai, platuan zaudeten lagunok, adarra neurrian jo, genio bizia du, eta ez da komeni barruan darama zua pistea. Eta bukatzeko, ez dakit barazkien eta entxaladen oso laguna haute den, parrandaren lagun handia bai berriz, begira, osinaldeko Manueltxo, ibezala, baserrikoa eta parrandazalea, hori bai. Honek ez daki behixan errapeian nun dauden be, eta aztu baino lehenago gogora ekarri, EITB-ko baserria saioko lehiakidea ere izan dela Ibai. Lagunok, besterik ez, az dadila gure parrandagan berroa. Ibai Alberdi, ongi etorri Galdegaztera. Beharra, Beharra bideua, ez da? Kompletu, Kompleto? Ni letxe. Zehose, aztu jako, faltan sumatu duzu zehose? Ez. Papes. Amor platoniko ez dala, da beixe baina hori, dauko bere zerrezaina dauko, ez? Baina bai, lotuten hau, baina. Ganoa hasiko gara igual, ez da? Bota ba. Nola bururatuz jatzun nekazaritatik bizitzia? Nik ezaten dozarri ez, lehenengo sektoretik bizitzeko kondiziotakoa dela, bertan jaixo larreik bertatik gusto apurtxoa deugitxi ez, hau ez da fabrikara fan sortzi orduin eta martxa itxen dozula ez, baina ni umetatik gilinaz haitxata eman hanka hartien ganau hartien sartute eta hori xe guztu bizet jabeti eta oso klaru ukidot egisa esan beti danik lehenengo sektoretik bizitzea gure izan dutela. Azoketara joaten zara zure ganadua erakustera? Bai, faten gare. Hori, 16 urtero naukela haitxak eta esan hau bien, aukeri eguela fateko azoketara eta ganauekin, eta, niri guztua jaten, eta beti haitxai fategitzen ferixetara, eta gu etorbiko eta zea, eta egisa esan etxien haitxa eta amak beti lagundu izan duztie arreba bisekin batera eta ontxe bikotiaz batea dan aurrera teaten, eta egisa esan lan asko daukon arren oso gustora faten gare, eta asko beteten duzku ez, erakustie kaleko gentiei ez, bestela zui pentsauko zui huel esniet eta berketik datorrela, o keli edala karnizeixan dauen
pieza bat, eta apurtxo bat danoi erakusteko, ez? Eta bertan gazela, ez? Gero mendira fan, guztakaku fan mendira, eta narrik ez egotie, eta berdi egon, da fotografia politxak atateko, eta mendiek berde eta egotie, eta lan hori zeinek itxen dauen, zuipe ikusteko, ez? Bueno, zueiko kaleko gentiak. Ganauaz berbaitzen gabitz, azoketara erute dituzu, baina zeintzuk erute dituzu, ero, bueno, osotasunien, ze ganado dituzuzuk, zenbat, eta ze motakuak? Gurien, guk egisa esan, apurtxo bat erromantiko gare, ez? Gure etxien, guk bertako arrasakin lan itxen dugu, terreinakin eta pirinaikakin, eta hori, ez? Dauko gure buruen sartuta, ez? Lena hemen eusen ganauek ona egokitzuta badaz, galzorira zela fandien kontsumismoan erru horregatik beste arrasa batzuk kanala hundixabak eta aukela gehiago betateaten dabielako, guk gurera jodou, txien beti egon die pirinaikak, oindala 18 bat urtero haitxa eta 16 terreina batzuk ifintzen, eta gisa zan neuri asko guzti dagat arrasa bixak, eta soketara bixekin faten gara. Dauko ben honenakin, beti. Beti, uste dagako, bertako behixa ikustia, galdeketia, etortakatzu galdeketan gentia? Bai, ez. Egisa da oindala urte batzuk arte, oindala 15, 16 urtera arte hemen inguruen eta Pirinaiki eta bai beti egon da hemen, ez? Baina terrenia enkarterrixetan geratutako arrasa morukoa zan, ez? Eta gentia apurtxo bat bai itzetze begira, hostia, eta hau ere behi arrasa da, eta zera, eta guk beti esaten dugu, guk bertan eukitxako altxorrak espo aprobetxetan alperri gabitz behiketan kanpoko ganauei. Aiur, zuk, baserriko lanak eta zeuketa itxuzu, itxuzu? Bueno, aita laguntzota, baina ez da dut itzen. Beixekin be bai? Ez, beixekin ez. Untxak utzokeria, ibai galdetu, konsejuak... Eta zenbat behi daukotu? Egongo dira ontxe bertan, 2 urtetik gorako 80 bat ero behi, eta txalda danera, igual 120 bat, 115 bat, ero kontetan jarteko larri dira. Eta nire esan duztia daukotzula bat, baina deitzen dela txomen, eta ez da izan dan. Txolin da, txolin erregala usten niri haitxak umien itzela, egiz esan behixe dotori urtezan, eta neure behixe da, eta hori, hauxe, logu behorra zindau, bizkarri me baitatu eta dauket, eta... Eta behitan jartetzezu izena, ero bakarrak dauko? Ez, gure etxen dana dauki izena. Dana dauki izena? Bai, bueno, aurrerako ama izendako geixenak izena dauki, bai, danak. Geixenak ez danak, bueno, batzuk, igual pipi, pipi numio pipi dos. Pipi bi. Ja, inbeste eukine ez, ez da erresa, izen bate... Ez, baina, bueno, hombre, ondo egoten da apur bat. Eta lehen ibili gare komentetan bai, egunerokotasunien, ganaduzale baten lana zelaku edan. Zuk egunero itxozu lan berak, edo diferentiak, edo zein izeten da zure jornala? Eske hori izeten da ez, beti itxen da bengoa. Zure eguneroko bat, eske ez da egun bat iguela. Ez, egun bat izeleike udako egun bat, izeleike neguko egun bat, o izeleike neguko egun bat, baina beixek dauketzula ez da ize arazo, eta lehengo gauza bat soluzionau bezu, gero beste batera fan, gurien zupe bakitzu, zela zen, baten da bestien, da alda moruen. Beixa pai, baina txerrixabe bakutzu, eta hainbat urtetan, Santamasetako txerrixabe zeuri izan da. Horrek ezten be, lan asko, ero lan gutxia bemuten dabe beixe paino. Egiz esan gure txien txerrixa, zela esan gotzu, da itxulapiko bat, ez? Da txarrikumiak itxen daue, mutetzau jaten, lan asko ez da bemuten, egunerokotasunien, bueno, jaten emun bitzezu eta purtsu bat kurioso euki, baina bestela zera eta gero hori, txarrikumiak itxen da benien, lanik handu izena hortik hogeta bat egunera goten da. Eta, bueno, joina, kontrolgalatik galderatxo bat badaukie, esaten daue, ganaua mantenirutiak zelako kostu daukon. Kostua? Segun, diru kostua haundixa, denpora kostua haundixa handion, baina horbe baldantzan jarri bideo gauzak, ez? Nikoin numero batzuk esan ez gero, pentsu tonela batek, balixoa guintxe momentuan 321 euro inguru. Eta gure etxien, bastante jaten dira. Batetik pentsua, baina, bueno, gero, zelai zabalak eukitzen bitzu zuzuk etxon duan bebai, bueno, bintzat hortik aurresteko be badau, ez? Bueno, horbe, karo, zelaixa mantentzi ez da bota zelaira eta, bueno, zelaixak eukidie garbi, etxeko bedarra bolatan eta norberanak eukitzeko, gazto biozu gasoietan, traktoretan, makina isatan,
eta hor dau gero norberan denporia, ez? Iguele udako egun hon bat eta gero etorten bajatzu bi aste txarrak Andonia Izpuruk esaten den badau TV baten, hauntxe datoz bostegun honak eta gero aste bete txarra dator, igual bostegun horreitan sartu bikozu ordu desente tratore gainen jarritxe. Posik, Zui, guztetak jatzue? Baserriko lana, ganaua, txerrixak... Bueno, ez asko. Ikustez ari ez egin buruen, Ez. Ez? Farduak itxen egunen baten, fan, ibaien baserrixeran lana beti dago, ez da? Gurien lana takaka sobra, dirua gutxi bai. Dana ala, ikusten dugu, humorez itxen duzula lan bebai, bizitzai hola itxen duzula aurre, eta horren baitxan musiki ebe guztetak gatzu, eta puro relajo jatzu guztetan egotia, baina zopilotez bai, ze zopilotez txirria eustaldian bueltan be, inzauien taldetxua, ez da? Bai, bueno, nik esan dut ez, beti bizitzien nahiko putia dala, ez? Triste bizitzeko, eta niri beti etxien erakutsi guzti alde txardanak daukiela bere alde ona, eta bizitzi barri itxeko, ez? Hemen barrez batzazuzuk itxen bizitziai, bizitziak itxetzula zuri barre. Ikusten duzue, argixe datorrela, argixe joten da banien, zirenia joten da banien, izar dator eta jokutxo bat ingo. Apa! Egunon. ¿Cómo se elkarketia? Bueno, bat, izarrei. Beloki ikusten zuri? Zan kolokau bitxaltien, txalok ero ingo. Ikusten zure, haber zerekin datorren gaurkoan. Ikusten dut txinbo estekletik edo pasosa dela zu, ez? Bai, neube... Aldaketi aukidu zuela. Hori da. Bueno, zuek, ni beti hartzen dut jolas bat, bale? Orduen gaurkuen jolastuko hau gezurtixan jolasera. Bai? Ingo duguna da, nik emungotzet bakoitzai lau papeltxo, pasaborrutza, mesedez, bai? Zuretzat honek, beloki zu bai jolastuko zu, bale? Bale. Haren eskak, pasau, eta ingo duguna da, nik esango zuen lehengo, bakoitzak bakarka irakurtzeko lehengo papela, bai? Lehena goitxiko betik. Lehena, bat zenbakixa daukena, leiru, mesedez. Claro. Kusiko zue hitz bat dauena, eta norbaitek ez daukiko hitz bat, baizik eta daukiko dau gezurti hitza. Vale. Zin biherko dau horrek? Emun biherko dau berak badakizela zein dan hitza. Orduan, ingo dugu ronda bat, bai, bakoitza hitz bat esaten fango da, zer ikusixa daukona hitz horrekin. Ze pasoko da, egongo dala gure artien bat, gezurra esaten ibiliko dana, ez dakizelako zein dan berbia. Vale. Orduen, bukaeran, delatau biherkau, zein uste dugun dan, bai, gezurti hori, eta pertsona horrek aukera bat eukiko dau, asertetako zein dan hitza. Asertetan badau, berak irabazi dau, hau da gezurtixak, eta bestela bestiok. Bai, Vale, perfecto. ni hasiko naz. Horixa. Berdia. Ruberak. Gurpilandiak. Zaratia. Kotxia. Vale? Lastua. Bedarra. Lagundu. Adrinaiak. Badakitzu edo... Igual ez tegulako ezauketan berbia. Edo bai, ez dakit. Nik esango nuke baserria. Baserria. Pentsau. Jatzuetos, hemen igartzen da, zintzu dien kalekumiak eta zintzuke ez iba. Ez dakit hori izango da. Edo igual, zuzara... Gezurtia. Ez. Nahiko ataren atzabit, ez dakit barik. Kalekumia edo gezurtia, hori izango da igual erroka. Volantia. Volantia. Zazpilua. Zer? Zazpilua. Zazpilua, ez. Kaletarra. Hori begizara, bale. Nik uste dot, badauela hemen gezurti bat, baina nahiko ondo harrapo dagoena berbia. Bai, ni bai. Beloki hemen dabil, azkena berbetan, ronda Beitu, nik- osoan ostien. Esango txo gauzat, dinaz, Zuzare? baserrikoa. Baserritxarra ez. Baserrikoa. Baserrikoa, baina baserritxarra ez Bai, hori naz. ondo dau. Baina igual, berbiak ezako zer ikusi baserritxakin. Bakit. Hasieran kotxia esan dauz, Ja, bai. erruberia, horixa, berdia. Zein uste duzu edala? Imanol? Bai. Zu alzara? Bai. Eta badakitu Gezurtia. zein berbia? Osa, intuiru zeik ezin izan leiken berbia. Asertetan bozu, zu irabazle bestela. Que kotxia esan duzu eta horrek ja despista bine. Zuk esan duzu. Zuk esan kotxia. duzu. Ah, bai. Traktoria. Bai? Bai. Venga. Ondo. Vale, Ufa. bigarren berbia, Trampak vale? ez dago balixo. Ez, beitu. Vale, hori Esto di bigarren trampak, berbia. Venga, va. Bai? Ados. Zein azten da? Ni berriro gure gozue. Vale. Kaka. Pentsako hor baserritxarra, Ai. Ura. Vale. Marroia. Zikina. Usaintxarra. Gautarrenua. Vale. Bueno, nik hemen badaukete. Da, Igual, evidentia da zein da. gezurtero. Señala bingo. Bat bieta. Eta bagaldu indozu. Nien ase zurterua. Ez? Osa, pentsako errekontra zimaz. Vale, beste ronda bat ingo borduen. Venga. Vale, Jesus, Katiuskak. Mendiko botak. Utzua.
mendian. Zikina. Ziplistinak. Bai. Igual June. Da June, nire ustez da June. June, zu alzara. Ostras, oso txarra gari jolas honetan. Bai, bai. Ah! Bala, ostras. Badakizu zein da berbia? Lokatza. Bai, ondo. Jesus! Vale, bai, aguro. Venga, aurrera ingo. Vale? Berriro. Vale, niaziko beste norbait, ez? Asi, izar. Ze niaziko naz. Bai. Nik ez to behitu. Ura. Gutxi. Atxabalta. Jantziak. Vale. Jantzia, esan duzu. Antzia? Ez que ez daki... Adrina! Alkondara. Hortik, fandie. Klabua. Klabua. Ze, untza edo beste mota bat. Untza, hangover. Vale, beste buelta bat egun gau. Bai. Vale, jaixa. Vale. Lana. Iklanetanik jai. Hori da. Ni bak Gau izan da. pasa. Gazteak. Bai? Imanol zuetxera. Hala, Etxera, ea bukatiko. Venga. Zuzara fijo. Etxera esan dau. Gazteak. Ah, gazteak. Eura. Ja. Da izar. Bai. Ez zala izar. Ezauen nahi hasi. Adrina. Ezauen nahi hasi. Ezaben nahi hasi horri igual. Izar da. Izar da. Izar da. Ah, bai? Bai, Gintu. izar da. Eta zein da hitza? Jaixak atxabaltan ikizago jaixak eta ergatik, oza, andramaixak izango die. Me ha preparado jokua ez da jakiko ba. Zendik ez diatzi. Ez, beitu. Oso ondo. Vale, Venga. azkenengo haingo bai. Venga, ba. Asietxe aiur, bestela. Venga, aiur, hoi zuen hasi. zuen. Venga, Iu. Ondo pasau. Ez que ez daki zer esan. Venga. Boa, Adrina, delatatzen ari zare. Zure burua. a ber, Inkluso handozu, ondo pasau. Ondo pasau. Ondo pasau. Horrek bitzie, baina bueno, Ba, ondo pasau. onartutzat. ez que ez daki. Adrina, venga. Hostia, Mari Carmen, gracias, venga. Kalea. Kalea. Itz orokorrak hemendik. Divertigarrixa. Divertigarrixa. Litronak. Fokua. Tabernak. Vale. Venga, aiur, beste bueltatxo bat emungo zao. Aizea. Aizea. Bai. Aizea berba edo Aizea. pertsona? Aizea taberna. Bai. Ah, aizea taberna. Litrona, aizea taberna, nik fokua, ondo pasau. Festak. Oro. Ez urtia. Gente asko. Gente asko beste bitz. Joder. Montxikora. Jendia. Nik esan bihot ondo pasau. Olako. Hori izan dau. Ah, bai, beitu. Pasau. Pasatu gabe. Pasatu gabe da zure Pasatu gabe. berdea. Bueno, buskatuko dugu. Bai. Adrina, zu alzara gezurtia. Bai. Eta zuek? Be bai. Bildu gare. Bildu gare ben, berbak esoltetan, ba oso ondo. Oso ondo. Batzan ezurtia, Bai. Bueno, jokua Hori gara, bildu gare izan. danok, hori da. Bueno, ondo pasatu gabe, esan moduan, hau pandramaixak. Hau pandramaixak. Bai, eta hori, pasatu barik ibili, tio. Hori da. Baina ibili, kalian. Hori da. Ibili bigare kalien ez da, bai. Bueno, Hori Izar, eskertzen eskerrik da. asko, txalo Hala, bat eskerrik Izar. asko. Venga. Gero arte, abertze galdetzen zazuen ontsi baiei. Zue bene kasorixak izateko edo, igual, aholkutxoren bat. Hori da, haupa Izar. Bueno, jarraitzu ingo. Jokua edarra, Gezurtixan, jokua, gaur egun moduan dau. TikToken, Instagramen, olakotan. Gezurtix izeti ez dakit, baina jokua behitza bai. Bai. Bastante onak izan gare, ez? Bai, oso. Ba, ondo ibili gare. Aiur, zu bai ondo. Rantxerena gabitzen. Bai, Baserri txarrak eta rantxerak lotute doiez? Danek guztetak jatie? ba, dane itxaki guztauko, ez? Ba, kaletar dane itxakin guztetan moruen regetoia, baina esan gurot niri beti guztau izen jat, ez? Nik esaten dut pertsona bat bakarrik denpora larri dauenien beti topeten dauela zehoz, eta rantxerak eta korriduak eta beti dauki gainera, hola, rural puntutxo bat hor lotutasun bat. Tratorieko emisoran beti dago, ez da? Jartzen dozu, eta arraten bezarri entzuten dozu, mariatxiak! Eta erroza isuan hostien, pun, mariatxiak hor. Ez da gizeinen alde, eta gero rantxeratzuk ipintxia, gauza, darraizaten da bizitzan. Guztetak gatzu rantxerak? Rantxerak? Osuz! Ibai, esplikau. Ba, rantxerak die,
esango dauke, Mexikoko, vale. Mexiko aldien sortutako musika bat, musika popular mexicana. Hori da. Eta hortxe da, barruen, rantxera dira rantxera, gero da korriduak, narkokorriduak, Vicente Fernández, corridos eta tumbados. lakuak, eta... El Rey, Hori da. Gero igual, Caballo Prieto Azabatxe. gure bozue, gero bukatuko saioa kantutxo bat inaz, bale? Danon artik kantuko. Vale. Samurre. Zo falta ditu. Dana, ala. Osunaro, Bad Bunny, ero, kantatuko ez. Zopilotes txirria, aipatu dut lehen, zueik versioen hau inzabielako Bai. taldia, txabaltar kuadriatxo bate batu zitzien, eta hainbat kontzertu egin zitzu zuen, ezta? Bueno, ustot izen zala 2018 urtien ero, txabaltako txosnetan esan gabe, ingau tributu da Zopilotien ez da izer da, juntau itzen amarre celebre, kristona montau gauen, eta esan gaben, jazta, auta fuera, deitxo zuzkuen joteko bat, lekun baten obestien, eta zebez. Eta, bueno, igezko urrixan, urbaltzito querido, ez? Niretako adibidez, urbaltz moduko taberna bat, euskal giru eta mantenketan dapurtxo bat eta lotura bastante dauko, gaztiek biharrezkoa daukien lekutxo bat petzeta jadala, ez? Eta, bueno, plantea euskuen haber bertan, planteago, ez dakitatza, azte azken baten izen zen, Iñaki beste taldeek idat eta biso gingu zenan batzukin barriketan, eta zer, joko, eta keba, ez tozu lortuko, eta juntau itzen, eta... 10 balagun. Azkena 11 igual. Eta ensaietako lanak? Nik beti lanak, Andramesetan jogauen nien hilabeteko asunto izen zen, eta jogauen ensaietan gauen eskoitzan. Lekuonera fatzikien ensaietan. Jode, urte jakun egun baten gabeko 12etan atzo bat, eta los de las rancheras, ez da izer! Luzeteitako gaztetxe gaineko lokaletan, hor fronto egon. Aurrera tinzara Ibai, baina zure taldekidiek hoxe bota daue, hoxe karri daue gogora. Bueno, eskatu asko hemen bialketako Ibaiekin lotutako lan anekdotatxon bat, Zopilotien tributuakin lotuta eta holan, eta, bueno, dozenak adaz, baina okurriru jaku bat holan... Ilegala. Bastante graziosua eta legala. Eta nahiko legala. Bueno, legala de... Bueno, bai. Haimena berez bauken. Uda zan eta eskoitzan gazen, gaueko ordu batak, eta bueno, gu gaztea egitzen bai. Ensaietan. Orduen ez gauen itxen lanik. Ixa, beratzi urte, bai. Aldan itxesan bakarra zuzitzen, eta... Horren zeitan, gabeko orduaetan, eta netorri zan Andraba, eta... ¡Los de ¡Los de la ranchera! ¡Los de los rancheros! Antipiaga, hoy también y el otro día un martes. ¡Vale ya! ¡Vale ya! Justo kasualidad gazan azken ensaioa. Bai, azkenen gazan. Vale ya, ingauen. Entraba horretik. Eta Zopilotien fana. Eta hor urte zaben Alberdi bentanara, eta sí, la última vez, la última vez. Ya lo siento, no sé qué, eta hortxe gaiatu zen. Eta eskerrak azkena izan zala, ez da horrengoen eskopeteakin etorriko zango noi. Ikusi, hori izen zen bastante meritoso, bai. Los de la ranchera. Los de la ranchera. Gaur goixien, onartu biot, Zopilotes entzuten etorri nazela. Normala. Bastante letra luziak eta ikesteko zaiak bauko horrek, ez da? Meritua, zeure partetik. Niri tonto gixak aurro sartzea buruen, ez? Ke ba, ordu asko pasetan du bakarrik, niko txiaz gora eta bera o tratorien hauela musikia entzun eta ni gainera izeten azpertsona bat zehose sartzea buruen eta aspertu arte ez dute jarraitzen. Guzio, zeure taldekidiak... Kuadriakoak, eixena, bai. Badau, saletasuna, musika saletasuna badau, orokorrien, ez bakarri rantxerak, ez? Musikari asko aldi berien, ez? Atxabaltan. Atxabalta da musikalki ontxe daukola altxorroa dola daneti daukotzu gainera, daukotzu raperue, daukotzu DJ-xa, daukotzu rockeruek, poperuak, daneti dau. Eta bertzola isak? Bertzola isak gutxitxo. Aipatu do, aziran aitorrek bideoan, aipatu bertzoa asko guztagatzula. Bertzola isak zer? Atxabaltan, faltan daz? Joder. O bertzoa faixak faltan igual? Azkeneko bertzoa faixak atxabaltan egon itzenak kuskusei fizkuen afaitxeko, baina arra izen zan afaixa, gauza dien buruen, baina gero kantureten gauen, baina bertzola isek, danien letxe falta, biko falta, ez? Joder, herri arteko gure izena baina punta eta bi bakarri juntau itzen da, etxaban asko. Gero bai, gero gauza da, juergan eta itxendo benien egoten dela bertzotan itxeko afizin apurtxo bat. Zuek itxendo zu bertzotan? Ez. Ez?
Bertotan bez, ganau ebez, rantxei eta pez, eitxo zue ba. TikToka, TikToka. TikToka. Bai. Ez. Bueno, gure bozue, beste jokutxo bat ingo, kulturia general. Vale? Nik atako teme kubua. Pardua moduen da, Adua. Ota ingot. Ze guztetak gatzu gixau, historia, kirolak, artia... Kultura. Kultura, bueno, ota ingo. Beitu, kultura. Kultura. Bita bi. Vale. Bai, botoi daukutzu hor. Hau. Bai. Vale. Lehengo mutetzonak, lehengo dauko aukeria, erantzuna muteko. Faietan bozue, errebotia. Vale. Badoia, Nondik hasiko da aurten korrika? Tik-tak, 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 tik-tak. Bota, bota. Bayona. Ez, bota bat. Nienas deportitxeko, tío. Esan zu kultura ez korrika. Kultura euskera korrika. Venga, a ver. Don Ibane Garasi. Ui. Atrás. Ya está. Hori izan bizan, Hori izan justo. bizan, Ondo, punto bat. Debagoieneko bi aktoren izenak esan. Keparrasti. Bai? Eta... Ikestai bape? Malenen... Hori ez da hori da kantanti, esela hau. Oh! Ez da bat oinatin, ala? Hor, guazenekon bat, ez da oinatiko, ero lan. Bai? Eta bergarako bat, bai, irabazi arten, ero, ez da hau? Ez da ikusten Euskal Zeroi. Keparrasti eta... Venga, batekin igual aprobauta, ez? Bai, a ver, esan zu bigarra. Nidako batzuk hemen apuntuta, Keparrasti, Olatz Pagaldai, Mikel Askurain, Mireia Gabilondo, Maria Cruixan, Ander Murillo da guazenekua. Hemen egozan, ez toz ikusi galde gazte? Esos. Bueno, hor batzuk geixau daz, eta horreipe jarraitzu berrekuak, ez da? Aurrera ingo. Izendatu, hau samurre da, Debagoieneko 3 musika talde. Ostia, Debagoieneko... Debagoieneko 3 musika talde. Kaparrak. Bat? Bera bai aldau esan. Bai, bisok. Ekipu esari. Falta hitzen, Kaparrak... Batek fardu eruen da bestiak, ta. Bakitzu ez? Oso ondo, esan zuk. Adot esan. Rebote, venga, rebote. 7-21, ez? Bai? 7-21. Oso lagunak, Zazpi bat, Eta poli, gogor gabiltza. Hori da. Bai. Eta bestia esan zuk. Nil? Nil, oso ondo? Nil? Zauin, esperoko nik Nil esatia, txan, Nileku. Saluda gure bozu, Nil. Bai, haupa Nil. Taldeku behi. Eta... Kusi, nik txerrikumeak asko maitu, baina jasan. Eitu, oso ondo. Zabalta ingurukoa ganape, Ondo. Aurrera ingo. Nongua da, ziega asamblada. Txabaltatik kanpora, mundu eixauk. Hori oinatiko ez eta jati baina, bueno. Ziega asamblada, Debagoieneko herri bada. Venga, a ver, saiatu ingo gare. Bergara? Bai, oso ondo! Kartzela sarra gaztetxia. Kartzela sarra, hori da. Vale, eta azkena eta importantiena. Debagoieneko zein herritako jaixak dira onenak. Atxabaltakoak. Ez da mentzau, eskoitzakoa, Eskoitzakoa di onena. Hostia, tara da hor, Bai, Kaldin, jo zue baina askoatik. Zebe garaile. Nire ustez igual oinatiko jaixa die, porque da, Madalenak, ez da izer, atzeko kaleko... Geixen igual oinatin, baina honenak eskoitzakoak. Torri zeki, atxabaltakoak. Bai, ikusi proa, San Pedroek ona die. San Pedroak, bai. Invitauta zazte. Eta, aramaixoko bai oso onak. Hori da. Bueno, kuadrilla, eskerrik asko galdegazta etortiarren, denporia fan jaku. Espero ondo eta gustora egon izena, Ibai, eskerrik asko zeuri etortiarren. Bai, zuei. Zeui, Ibai, hemen galderak fin itxen ibiltziarren, baita kontrolgelako Ibai, eta gainontzekoi, urrengo saio arte.